Ongi etorri Bizion saiora. Gorputza indartu eta mugitzeko modu ugari daude, eta gure osasuna zaintzeko aukera ematen dute. Gaur, bi jarduera ezberdin ezagutuko ditugu. Gorputza indartzen laguntzen duten teknikak eta entrenamendu funtzionala, bizitza aktibo eta osasuntsua izateko aliatuak. Lehenik kalistenia ezagutuko dugu. Gorputzaren pisua erabiliz, indarra, malgutasuna eta kontrola lantzeko aukera paregabea. Gero eta ohikoagoa da kirola egiteko garaian gimnasiora joateko hautua egitea. Modan daude entrenamendu funtzionalak edo crossfita, indarra, potentzia, oreka, zein bizkortasuna lantzen dira bietan. Kalistenia da berez, entrenamentu edo ariketa multzo bat, zeinetan zuk zure gorputzan pixu erabiltzen duzun. Eta izalek sentadilla batetik hasi eta flexio batera. Zenian honek amuten dutzuna da, nik uste oreka aldetik, oreka bai indar fisiko aldetik ez, atzenian zabit zure gorputzeko pixuakin lanian, eta lan horrekin hori lortzen duzu ez, fizikoki indar gehiago ukitia, oreka aldetik orkatillak, eskumuturrak indartzia, eta hori orokorren esango dutzun erresistentzia gero ez da errepikapen kopuru gehiago egiten baituzu, dana dalakoa, erresistentzia irabazten duzu. Ariketa motak asko eragiten dago ez, ni baldin bako tarazon bat hankan baten edo, aldot moldatu ariketa batzuk modu baten itxera, beste baten itxera. Adibidez, horizontalki jenbu ariketa bat, gero ez da horizontal hauin edo vertikal hau ariketian arabera, atzenean pixuak entzen goiaz. Osea, atzenean gauzia da, zure gorputzeko pixutik abiatuta, aldozu pixuak kendu edo jarri zure biharren arabera atzenean, ez? Bat, gora, bera, bale. Prestatzaile bat eukitia bastante garrantzitsu bentsatzat, atzenean pertsona horrek esango zulako baitan nondik hasi bizaren eta atzenean jakituna da ez, gai horretan. Orduan nik uste honena hori dela, baina bestela hasiko zara iken flexio normal batzuk, ezin jozula vertikalakin, horizontalak edo apurat pixu bat, goratxu jarritea, sentadilla batzuk, baita badauz, ariketan multzo eta variedade asko dakotzu nik uste aukeratzeko. Kalisteniak aukera asko ematen ditu, baina garrantzitsua da lehen urratsak ondo egitea. Horregatik, prestatzaile fisiko baten aholkuak jasoko ditugu orain, segurtasunez eta eraginkortasunez aritzeko. Askotan hasten gara, korrika egiten, indarra egiten, edo igeriketan, edo dana dalako, eta ez dakigu nun gauzen edo nondik hasi. Eta askotan ez da egiten gara, larreko volumen asko sartzen du, larreko pixu asko, eta gero sobrekargak etortzen dira lesinuak, eta hori prebenitzeko asmuaz, ni bentzat joko neuen preparazio fisiko batena atzenean jakin inbiozu ez, nun zauzen eta nora guruzu nahi hau. Golpean azten bazera 0-tik 100era, atzenean momentu baten seguru lesinua jauko dela eta garatu inbiako zela, hori seguru. Eta gainera goitu bari zauzenean, oso azkar desadaptauko zara eta adaptau, orduan, horrekin kontu zibili da. Modan dau, ez, kirola ikia edo nusto konfinamendutik ona modan jarri zela, eta danok iten du zerbait, inor ez dau geldi, etxian, edo oso jente gutxi, eta gero, jentia esaten dauena. Nik guro kirola egin, tazten naiz, preparadore fisiko batekin, gurotelako beketia dodana dalako, edo nire lagundanak hasi dira, eta ni bebe baita. Eta orduan hasi naiz, baina gero ez da realitatea, ez? Zuk ez da segura eta hori garten du, guk garten du segidan. Zein jauen komprometiuta eta gure beno beketia eta zeinek ez. Gu beti lehenengo eurekin entrevista bat egin du, formularixoa pasatzen du ikusteko eurak zein jan euren errealitatea eta gero eurekin gauzenean batuta berbaiten duen eurekin kafe bat hartzen edo mit baten bitartez. Benetan eurei galdeketan xau, eurak kapaz ikusten dian euren helburu egiteko, gube ikusten du askotan basatzen dutzenak. Ea 5 urteko horrika, inot ez da izan bat karrera,
hasi naiz gutxiki gehiago, orduan bai ikusten duzu ez, igual viable da, plantean duen helburu edo jente asko oso prudentia dana, eta igual gehiago dela kapazileko. Baina, gero dauz batzuk, etortzen dela eta esaten dutzena, nik inoiz ez dut korrika eta guro mendiko maratoi batin, asfaltoko maratoi batin, eta pasatzen dira 0-tik 100 momentu baten. Bai, gaur egun, nustot asko influentzia dauela, modako influencer horrek zer egiten dauen, ikusten du sare sozialetatik modako influencerrak jasoten dauela 200 kilo press bankan, eta ni bezala inbi naiz, edo ikusten du adibidez Berde Elizek egiten dauela 7 maratoi 7 egunetan. Oso estremora erbandako gauza dira, eta kontenuki bidea, eurak diala batzuk lortu abina hori, baina munduan oso gutxi dauzolakua. Beste dozeinekin ezkero, neu barne, apurtuko ginen seguru. Eta distantzian errespetu hori asko galdu da. Gaur egun bai distantziena, bai pixuena, eta bai kapaz garen ariketa fisiko hori sostenitzeko kapazia hori horren errespetua, baina totalmente galdu da bai. Zure buruakin zintzua izan, eta gero dakixenen gana jo. Medikoan ajoten du gaixori gauzenean, neura dakixelako zerrin, entrenatze batekin berdin ez. Kirola itxerazko orduan, euren ajo beko ben. Aholkuak jasota orain bai. Erik gure ondoan dela kalistenia praktikan jartzen jarraituko dugu. Indarra eta oreka lantzeko prest gaude. Etxean ingeke lasai asko, igual lapurrak komodidade aldetik, igual jartzen duzu esterila bat edo ez. Jartzen duzu, baina esaten dut, atzenean sentadilla bat iteko, askotan daku beti deia gimnasio bateko barra bat gurula ez, eta ez da biharrik, atzenean zu sentadilla bat iteko, zure gorputzan pixu dakotzu, hori momentuan iten duzu sentadilla bat, eta ja, basabitz lanian gorputza ez, zure pixuakin. Baita, ariketa bat komplikauzeke gurozun dana, zuri gehiago kostau arazteko. Prestatzaile bateko beto esango esku, baina nik uste askoz hobe dala, teknikoki ondo ikia, baita, da gero lesinuak ebitaiki aldera, edo zein, min hartzeko ez dauela biharrik pixu asko sartzia, baizik eta ondo ikia. Mi aguanto bioso pixu da, nagoitan, txabaz. Batzuk biltzen dago, akiten, oso horta osagarria jarri. Bai. Oreka lantzen du, erresistentzia lantzen du, indar fisikoa lantzen du, errendimendua lortzen du. Hori, de hecho, esango nik baita ni pertsonalki, atzenean erabiltzen dut kalistenia baita ziarka, eskalaiteko, atletismo egiten dut baita atletismorako, dauz pila disiplina, atzenean erresistentzia hori biharrezkoa dana eta kalisteniak emuten dutzunak. Publikoa izan da, baita dakotzu errestasun hori zu atzaldian aspertu zauzetxian, nator parkera eta egin dut zerbait ez. Kalisteniako ariketak egin ditugu, eta amaitzeko berriz ere Erikengana joko dugu. Azken aholku bat emango digu, gure eguneroko mugimendua ahaztu ez dezagun. Nik esango neke egunero zerbait itea komeni dela, bentzak mugimendu bat ukitea, ez? Edo gimnasioa fatia, edo korrikailera fatia, edo bizikletan ibiltzea, edo geritia, baina egunero inleke zehoz, ez? Adibes, aktibo gotia, ez? Sedentarismo hori ekiditia, hori izango zen ja ariketa fisiko bat itea. Hortan hor bai diferentzia hori dela, zedan ariketa fisikoa, zedan kirola, diferentzia hori hartu bi. Orduan, beti famigara sedentarismo hori apurketako asmoakin. Pasio baten mutera adibes, ja ondo gongo zen bai. Gure zenturan eskaintzen ditugu taleko entrenamendu funtzionalak, gehien ez egotegea 12 bat pertsona. Eta gure helburua izatea, aurrena mobilidade pixka landu, geho potentzia ariketak egiten ditugu. Jarraian, indar bloke batekin jute geha,
indarra lantzeko bakoitza ditugu erraimienta ezberdina, bai? Alde berabili, gure gorputza bea, bai? Adibidez flexio batzuk egiten, bezala gain pixu bat sartzen dugu, bai? Beti pixu libriakin, bai, ez da gimnasio baten bezala makina askaula. Bale, eta erabiltzen dugu ketelak, mankuernak edo barrak. Bai, gero, koordinazio eta oreka ariketa batzuk bai sartzen ditugu, noizean behin, eta beti bukatzen erresistentzia ariketa batzuk egiten. Bai, erabiltzen ditugu bai makinak, korrika, soka saltua, bale, beti alternatzen jutea hori. Eta azkenean, gure helburua da gizakia askan movimentu gaitasun nagusi dana egitea, bai, izango zela saltatzea, korrika egitea, esprintatzea, zerbait bultza, zerbait ekarri. Onura, hor aurkiko genitu niretzako 3 zatitan banauko nitu, bai? Aurrena izango zen ongizate fisikoa, bai? Azkenean pertsona batek entrenatzegunak indartsu egongoa, resistentzi gehiokiko, mobilidadea hobiakiko, bai? Bere gorputza hobeto moitukoa. Ongizate mentala, bai? Hemendik ateatakoa nik uste hobeto ikusiko zea izpiluan, eta horrek lagundu ingoizu hobeto sentitzea, lo hobeto ingozu, seguramente elikadurakin oreka hobia eukikozu. Eta azkenik esango nuen, ongizate sozial bate bilatze dula. Azkenean honea torretakoan, jendeak intzaue. Gero adibidez kasua, kanpotik etortzeena bizitza, etortzeena entrenatzea, eta jendea zautzeko aukera, badozein, hasta ligau aldunak, bai? Jendea zautzeko. O adibidez behien kuadriakin, imaginau, beti taberna jutea, hemen aurkitze baten bat, karrera bat ingo dugu, beste plan batzuk bilatzeko aukera gaela hemen barruan esango du. 3 horiek esango nuen diala onura nagusi. Bai, azkenean pertsona batek kaltia izan daitekena gehiegi entrenatzea, bai? Askotan bado jendea obsesionau, da igual etorri zaiguna arratsalea eta hurrengo goiza hemen, no? Azkenean gu beti izaten dura, más no siempre es mejor, bai? Orduan, oreka bat bilago da, bai, adibidez, hasi berriai, gomendatze dugu astean 2 tamaino gehiago ez entrenatzeko, azkenean behaien gorputza jasoko duen estresa entrenamendu horregatik ez du gehiago ber, bai, orduan, pixkanaka, danok ezkera berdinak, ez da iguala pertsona bat 5 urtegi joan entrenatzen, edo guantxe hasi dana. Bai, orduan, hor, entrenatzaileak eduki behar du, pertsonak beak, pixkat behitu, pasagabe entrenamentuan nivelakin, bai. Elitean ikustean alterofiliako pixu altxaketa horiek, elitea beti izango ez dela, eliteko kirola ez dela osasuna, bai. Azkenean errendimendua, urte batuta litula faktura pasa esake edo ez, bai. Baina, ni beti izatetena, sofan egotea baino zea okerro, ez dezula aurkidu, bai. Futbolian algea lesionau, baina adibidez askora bateala korrika mendian, algea lesionau, baina gure gorputzatzako kalte handiena sofan gehatzea dela. Zenbait jarduera fisikok gorputza kaltetu dezakete. Esaterako lasterketa egitean jasotzen den inpaktuak edo indar ariketek zein pisu askorekin egindakoek. Eragina dute esaterako zoru pelbikoan. Miren Aramburu fisioterapeutak urteak daramatza zoru pelbikoaren inguruan lanean, eta hark azaldu digu zer den zoru pelbikoa eta zergatik den garrantzitsua ondo zaintzea. Beira, zoru pelbikoa da muskulo multzo bat, esango deu, kokatzen dana azpikaldian, atze partian, bai gizonezko zein emakumetan, eta berak funtzio asko dauzka zoru pelbiko honek. Bakarrik ezin dugu hartu beharko dugu osotasun baten gorputza hartzen den bezala, ez? Eta hartu beharko dugu zoru pelbiko horrekin batera, bai sabelaldeko muskuluak, bai bizkarreko muskuluak eta bai diafragmia bai. Eurak danak batera lan itzen dute eta funtzionaltasun hori mantendu beharko da danak ondo lan itzeko. Zertarako, bere funtzioak asko dira. Bat sostengua, gure postura on bat eukitzeko, hori danak ondo egon behar dira. Batek faiatzen badu, ja hankamotz gelditzen da, eta hor ja egon lehikez hainbat eta hainbat adibidez gu podologuekin itzen dugu lana baita harremana badakau, eta posturologia aldetikan eta askotan etortzen zaizkigu bai zoru pelbikoa debil ematen dion bat hori lantzera datorrena eta hola bai.
Orduan, bueno, bat izango zen sostengua. Beste bat izango zen baita reprodukzioa, erditzerako orduan, zoru pelbiko horrek hainbat eta hainbat funtzio dauzka, bat ondo egon behar da, ondo zabaltzeko, estiratzeko eta bar, eta bestalde umian movimentuetan ere laguntzen dau, bai giratzen, eta baita txirrista bezala egiten dio tope bat, hobeto erten alizateko. Hori debil egotiak edo gaizki egotiak, bekarri aldau bai mina, edo ez batez ere hauetan izaten da, debil egotiak ezin jirau izatia edo ezin ondo erten izatia. Funtzio sexuala ere badauka, zoru pelbiko hau ez baldin badau ondo, noleike tono elebau batekin adibidez, egongo dira minak, eta minoiek ez digutelagako penetrazio bat eukitzen, edo minbera izango da. Beste funtzioetako bat izango da kontinentziak, igual da gehien entzuten dana, ez? Galtzen danean txixa, edo aiziak, edo inkluso kakak. Zoru pelbikoa da eusten dabena organo guztieri, eta baita inleike dabena kontinentzia horrek faiatzen badu organuak ere bajatzia, jeistia. Orduan, debilidade batek normalian, debilidadia kaso honetan, izango da hemen ekarriko dabena kaltia. Guk lehenengo eta behin, konsultan inbehar duguna da pizkat ikusi zer dan faiatzen dabena, ez? Porque izan leike muskuluak eukitzia edo tono geixegi, eta horrek ez lagatzia movimiento bat itzen adibidez, ez? Orduan, hor, movimiento hori berreskuratzeko, tono hori bajau beharko dugu, eta edo, izan leike baita muskulo horrek eukitzia oso tono gutxi, eta ez eustia edo ez itxia beran lana egoki. Orduan, kaso hortan beharko duguna da, tono hori igo. Orduan, lehenengo eta behin oso importantea izango da balorazio eta diagnostiko egoki bat itxia planteatzeko nolan landu. Zoru pelbikoa kaltetzen daben faktoriak asko izan leikez. Izan leike estreñimiento kroniko bat, ezkenian bultza eta bultza aibagera, aigera denbora guztian tensio pila bat jartzen muskulatura hori a priori debila dana, orduan gainera tensio hori ezin badago aguanta, hendik eta geixo debilduko da. Gero haurdunaldia izan leike beste faktore bat, azkenean sabelaldia asko zabaltzen da, erditziak berak ere asko ez dira baldau edo egon leike sorbanak eta bar. Loditasuna ere beste faktore bat izan leike, haurdunaldian faktore berdintzuagatik. Arnaz problemak izan leikez baita beste faktore bat, azkenean diafragma hori kaltetu ingo duelako, eta diafragma horrek ez baldin baduka movimentu egoki bat, horrek danak ekarriko hau beran reperkusioa beste organo guztietan. Kirola izan leike beita kaltetu aldaben gauza bat, baino ez nuke esango txarra danik. Esango nun txarra izan leikela gaizki itzen bada. Orduan horrik hasi beharko dugu, nolan aktua beharko dugun kirol inpaktorren aurrian, eta gure muskuluak edukau beharko ditugu kirol hori ondo inalizateko. Eta noraino da diran gai gure muskulo horiek kirol hori aguantatzeko noraino diran gai, hau da, nik igo behar baldin badut pixu bat, berzen bat pixu igual doten, zer ez da berdina igotzi 10 kilo edo 100. Orduan, horredanan araberan ikusten dut balora behar dela ondo eta behar dirala gauzak egoki. Ezin dugu junala aloloko danak itxe. Gu begiran, hemen bakoitzak bere araitzen daulan. Asko gustatzen zait ekografoak lan itia, ze azkenian biofeedback bat da hor dago ikusitzen dau pazientiak zer da idan itzen, imagina ikusten da delako ekografian, orduan bere sensazioak verifikau ingo ditu ekografian bitartez eta danon artean, ekografua pazientia da nire artean, ikusten dugu zein dan ondo indako ariketia, zein da on gaizki, sensazio horiek ondo barneratzen dira, eta gero hori inaldau gainontzeko ariketa guztietan. Guk hemen erabiltzen dugu ariketa hipopresiboa, 5P metodua dela enbortxua, erabiltzen dugu pilates,
erabiltzen ditugu ariketa desberdinak, kore ariketa desberdinak eta danetan bilatzen duguna da aktibazio hori eta funtzionaltasun hori. Orduan, bideak desberdinak izan leikez. Askotan bialtzen ditut baita terrekizitxera adibidez beste lekutara, baino ja jakinda nola egin behar dituzten gauzak. Eurak ondo barneratuta. Ariketia itzen dugu muskulaturia debil da honian, baino beste egoeria ere askotan ematen da honian muskulua oso fuerte eta horrek minak ekartzen ditunean. Berdin da, zein dan arrazoia, izan leike erditze bat, izan leike erorketa bat, izan leike mila gauza izan leikez, edo izan leike gauza bat ez dakiguna, eta derrepente min bat azaldu da hor. Eta horiek lantzeko bai, ibiltzen dugu terapia manuala, ibiltzen dugu neuromodulazioa, dela horratzekin interesatzen zaigun lekura jun eta gero erabiltzen dugu korrientia. Gero erabiltzen dugu indiba baita, indiba da aparato bat, dependezen nahi dozun lortu era batera edo bestera ibiltzen dana eta balio digu bizetarako, bai muskulua aktibatzeko eta baita muskulua relajatzeko ere. Eta gero, gure kasuan, hemen bizin emagin batek ere itzen du lana, eta orduan, badaoz hainbat eta hainbat kasu, izan leike orbanak, edo izan leike orbana izan gabe min bat da ona, eta berak erabiltzen du terapia neurala min horiek edo tejido horiek lasaitzeko. Normalian, terapia neurala neuromodulazioa baino bizkorraua da efektuetan. Honekin danakin, nahi nuke esan, ez dugu hartuko zoru pelbikoa bakarrik, baizik osotasun baten hartuko dugu dana, eta interesauko zaiguna ez da izango punto konkreto bat, baizik osotasun horren funtzionaltasuna. Edozein min ez da normala, edozer jario ez da normala, eta ez euki barruan hori, eta eskatu laguntzeko gauz. Gero eta jende gehiago hasieraz zoru pelbikoa lantzen, eta fitnessa gero eta lotuago dago fisioterapiarekin. COVID garaitik bultzada handia ondala, ez da nu jaingo zein da arrazoi nagusia. Gero, haituru nahi Strava da bezalako aplikazioa jende asko motiba duela. Nik uste Instagramek influencer danak ikustia ere bai horrek egingo zula. Mediko asko gai diagoen bultzatzen indarra lantzea, Instagramen bideo asko atetzen eskigu. Gure nahi heldu asko hurbiltzen indarra lantzea. Nik uste hori seinale hona dela. Gero esan dagoa, obsesio ez bada bihurtzen. Gure helburua izango zen, ahalik eta gehien formau, ikuste finesa aurrak gai joala, gauza berri asko dela sortzen. Utzune asko daudela betetzeko, adibidez emakume asko dazkau, batzuk gaurdunaldi jakinaztea, suelo pelbikoa, jakin pertsona horieta jatzen, helduak ebai. Orduan, ambito asko ikuste zein berdiala. Fisioterapiarek eta lotu entrenamentuakin, hori gustako ditzaigu alde gehiena formau, gure bezeruai, ahalik eta zerbitzu honen amateko. Hau izan da gaurko Bizion saioa. Gogoratu, gorputza indartzea eta ariketa egokiak egitea funtsezkoa da osasuna eta ongizatea mantentzeko beti ere profesional baten gidaritzapean. Mugitu, gozatu eta hurrengo saioan berriro elkartuko gara.